Eta hori... Ni banoa. Baina... Bani be bai. Baina nora zoaz? Zuzulaz, jarraito horrela, ez egin ikasurik. Jozu, baina hor gauza horiak eitzu dazu. Hor gauza horiak ikasiko dituzu. Eta zure familia ze? Baina gauza horiak ikasi eta hasi ikasurik. Jozu, hemen geldeteko. Ez. Jozu, ez batuako kreatuko du. Arri, arri, arri! Goize de territu. Baina, ez bezu ezagutzen ezer. Probatu goiza berria, konbertu herriko zaizu, behin bagoazen. Zer egin dezake? Hemen geratu. Horas, zu, politze. Batea gustatu nahi Ez, zuk hemen geratuko zara, bale? Ez, baina zer esango zuten dira zutaz. Puta bat dirudizu gainera, ropa horrekin. Eta aile hori, venga, anda, pixik, esari. Oso ondo, horrela, oso. Ai, ama, beldu naiz. Atea gurutzatu dut. Gracias a la usted dozu. Este me gantza zailako partida. Zer da, hau? Nota honetatik atera hori naiz. Hemen familia eta laguna dituzu. Geri, geratu. Gizarri, venga, Zun honetatik atera hori dut. Lasaitu.
berdinean jausten dira. Panpinak dirudite. Helmuga, ibilbidea da. We are the world's people, different yet we're the same. We believe in a dream. Praying for peace and healing. I hope we can start